dira. Ba, konpondi beharko diezu, osaba. Ba, eraman kosmeri, konpontzeko. Kosmeri emateko, konpontzeko. Kosmeri emateko, konpontzeko. Kosmeri! Torri gara! Hemen da. Kosmeri emaiozu. Kosmeri akordeoia konpondu behar duzu. Kontuz! Gaur goizean jaiki naiz, rock and rollea txeko asmotan. Zu nirekin, ni zurekin, mundua jarriko dugu martxan. Gitarra, bateria, larruzko txupata galtza estuak. Guzti hau prestaturik, bagoaz orain ta altxa eskua. Honela bai onena, zutara bai onena, gutara bai onena, honela bai onena. Makina martxan jarri behar duzu. Ea orain goan ondo da bie. Ondo ze? Bai. Zu bakarrik, eh? Bai, kontu zibili! Bai! Aziko naiz martxan jartzen... ¡Vaya!